Arnasa lasai hartuaz, botatzerakoan zure gorputzeko tentsioak askatzen dituzula imaginatu. Hartzerakoan inguruko energia zoragarria hartzen duzula imaginatu. Arnasketa bakoitzean orduan eta gehiago sakondu, lasaitasun egoera zoragarri bat eruntz. Orain indar berritu muskuluak, askatu, lasaitu muskuluak. Begiak, aurpegia eta matrailezurra lasaitu, muskulun tentsioa askatu. Lepoa eta sorbalden muskuluak lasaitu, besoak lasaitu, bizkarra erabat lasaitu, bai goiko erdia, bai beko erdia, bertako muskuluak erabat lasaituaz. Muskulu hauen tentsio oro askatu, lasaitu. Estamua eta inguruko muskuluak lasaitu, arnasa lasai hartzeko eran. Hankak eta oinetako muskuluak lasaitu, erlajazio sakona eta bake egoera zoragarria lortuaz. Kanpoko soinu eta gainerakoek zure egoera lasai honetan sakontzen lagundu zaitzatela. Buru gainean argi zoragarri bat imaginatu edo sentitu. Kolorea aukeratu zenezake, zuri urdina, urre kolorea, zilarra, berdea. Argi horrek egoera honetan sakontzen lagunduko zaitu eta zure gorputza sendatuko du. Argia zure gorputzera sartzea baimendu, utzi gorputz guztia bete dezan buru gainetik hasita. Garuna eta bizkarrezurraren hasiera argitu ditzala, zuntzak sendatu eta beheruntz doa. Argiari beheruntz joaten utzi, argi uin zoragarri gisa, zure zelula guztiak, zuntz guztiak eta gorputz atal guztiak ukitu eta bakia, maitasuna eta sendatzeko gaitasunaz bete ditzala. Sendatu beharra daukaten zure gorputz ataletan argia distiratsua eta indartsua izan dadila. Argiak beheruntz jarraitzen du, honela gorputz guztia argiz bete-betea sentitu edo imaginatuaz. Orain imaginatu edo sentitu gorputzaren kanpokaldea ere argi zoragarri horrek inguratzen duela. Argi burbuila erraldoi batean bazeunde bezala. Argi horrek zu babestu, zure larruazala sendatu eta egoera honetan gehiago sakontzea ahalbidetzen dizu. 10 batera kontatzerakoan zenbaki bakoitzak lasaitasun egoera honetan oraindik gehiago sakontzen lagundu zaitzala. 10, 9, 8, orduan eta gehiago sakontzen duzu egoera honetan. 7, 6, 5, lasaiago eta erlajatuago. 4, 3, benetan lasai, erne baina oso lasai. 2, jada ia iritsi zara. 1. Ongi.
Lasaitasun eta bake egoera maitagarri honetan, imaginatu eskailera zoragarri batzutatik jaisten zarela. Jaisten zoaz, ordunta gehiago, bera eta bera. Pauso bakoitzean ordunta gehiago sakontzen duzu zure erlajazio egoeran. Eskaileren amaierara iritsi eta belatxo, soro edo jardin zoragarri bat imaginatu. Lasaitasun, edertasun, ziurtasun eta gozotasun inguru batean zaude, santutegi batean. Sartu eremu horretan eta atsedena hartzeko leku bat aurkitu. Zure gorputzak oraindik argi zoragarrian bildua eta betea, sendatzen eta indar berritzen jarraitzen du. Zure mentearen maila sakonenak ireki daitezke. Dena oroitzen duzu, zure ni dimentsio anitzaren maila guztiak bizi dituzu. Zure gorputza edo garuna baino askoz gehiago zara. Meditazio honetan, edozein momentutan gustura ez bazara sentitzen oroitzapenen batekin, sentsazio edo esperientziaren batekin, gainetik flotatu, gainetik egan egin eta ikusi esperientzia distantzia batetik, zinean bazeunde bezala. Deseroso jarraitzen baduzu, jardinera edo sorora bueltatu flotatzen eta atsedena hartu, edo begiak ireki eta kontzientzia berreskuratu. Hau da, esnatu. Ez bazaude deseroso, irudi eta sentsazioekin gelditu. Egoera beti dago zure kontrolpean. Erlajazio egoera sakon honetan zure oroimena edo memoria ireki egiten da. Dena oroitzen duzu, zure esperientzia guztiak, gorputz honetan edo izandako beste edozeinetan bizitakoak. Ikusi dezazun, denboran atzera egingo dugu, hasieran pixka bat eta gero gehiago eta gehiago. 5 batera kontatzerakoan, duela gutxi izan eta gustatu zaizun bazkari bat oroituko duzu. Zentzu guztiak erabili, ikusmena, entzumena, usaimena, dastamena eta ukimena. Bizi esperimentatu eta ñabardurei erreparatu, detailetara erne egon. 5, 4, denaz oroitzen zara. 3, duela gutxi egin eta atsegin zaizun bazkari bat oroitzen duzu. 2, dena zehazten doa. 1, jada oroimenean zaude. Une batez berbizitu bazkaria. Bada inor zurekin? Oroitu? Bazkari bat baino askoz gehiago oroitu zenezake. 5 batera kontatzerakoan, zure haurtzaroko oroitzapen bat oroituko duzu. Atsegina izan dadila, nahi baduzu. Haurtzaroko oroitzapen atsegin bat. Oroitu edozein momentutan gustora ez bazara sentitzen oroitzapenen batekin, sentsazio edo esperientziaren batekin, gainetik flotatu, gainetik egan egin eta ikusi esperientzia distantzia batetik. Zinean bazeunde bezala. Deseroso jarraitzen baduzu, jardinera edo sorora bueltatu flotatzen eta atsedena hartu. Hala nahi baduzu. Oso deseroso bazaude, begiak irekitze hutsarekin erabat esnatuta egongo zara. 5, haurtzaroko oroitzapen atsegin batetara bueltatu zara. 4, denaz oroitzen zara. 3, 2, dena enfokatzen da, erabat zehazten da. 1,
Oroitzapenean zaude eta berriro bizi duzu. Eta haurtzaroko oroitzapen bat baino askoz gehiago ere oroitu zenezake. Atzeruntz jarraituta, zu jaio aurreko garaia oroituko duzu, amaren umatokian zeunden garaia. Erne edozein sentsazio edo inpresio fisiko, emozionala zein espiritualera. Gorputzetik kanpoko gertakizunak esperimentatu zenitzake, edo zure amaren sentimendu eta pentsamenduen kontzientzia daukazu, garai hartan oso lotuak zeundetelako. Datorkizun guztia ongi dago. 5. Zure amaren umatokian zeuden garaira zoaz. 4. Dena zoroitzen zara. 3. 2. Argitzen doa. 1. Oroitzapenean zaude eta berriro bizi duzu inguru hori. Zure jaiotza ikusi zenezake nahi baduzu, baina mina edo deserosotasunik bizi gabe. Begiratu zein dagoen ondoan eta nola hartzen zaituzten. Minik gabe, ikusle gisa. Orain gainetik flotatu eta garai hori atzean utzi. Zure aurrean ate zoragarri bat imaginatu. Denbora eta espazioa zeharkatzen dituen atea da. Aurreko eta ondorengo bizitzak edo egoera espiritual batetara ematen duen atea da. Bestaldean ikasi beharreko zerbait daukazu. Zure oraingo bizitzan lagunduko zaituen zerbait. 5-tik batera kontatzerakoan atea irekiko da. Zu erakarriko zaitu, tira egingo zaitu. Zoaz ateruntz. Argi zoragarri bat ikusiko duzu beste aldean. Zeharkatu atea eta argitik pasa. Sartu argian eta elkartu argiaren bestaldean dagoen eszena, pertsona edo esperientzian. Iristerakoan erabat zehaztua eta enfokatua egon dadila dagoena. Atea ireki da, erakartzen zaitu, gerturatu, sartu eta zoaz argiruntz. 5.
zure aurreko bizitzetara erabat bueltatu zara. 4. Denaz oroitzen zara. Sartu argian. 3. Eszena, pertsona edo argiaren beste aldeko esperientzia ikusten duzu. 2. Dena bikain enfokatzen da. 1. Oroitzapenean zaude. Gorputz batean bazaude, begiratu oinak. Ze nolako oinetakoa dauzkazu? Oinetakorik baldin badaramazu. Erne nabarduretara, erne detailetara. Ze nolako arropa daramazu? Eskuak eta larru azala ezberdinak dira? Bizitza horretako gertakizun garrantzitsuetara joan. Denboran aurreratu edo atzeratu zenezake. Ia zer gertatzen zaizun? Zer da gertatzen zaizuna? Beste pertsona batzuekin topatzen bazara, begiratu aurpegiak. Begiak. Ezagutzen dituzu? Ikusi baino gehiago agian sentitu, entzun edo jakingo duzu. Zure oroitzapenak ez dute zertan ikusmenean oinarrituak egon behar. Zoaz esperientzia horretako bestelako gertakizun garrantzitsuetara. Orain, aurreratu garai edo esperientzia horren amaierara eta begiratu zer gertatzen zaizun. Zer dago hor? Orain flotatu gainetik eta eskena hori atzean utzi. Errepasatu. Zer ikasi duzu? Esperientzia horren ikasgaiak zeintzu izan dira? Nola erlazionatzen dira ikasgai horiek gaur egungo bizitzarekin? Imaginatu izaki zoragarria, ederra eta maitasunez betetakoa, aingeru baten antzekoa zuregana gerturatzen dela denbora batez zurekin egoteko. Hitzekin komunikatu zaitezkete, pentsamenduekin, sentsazioekin, bisioekin
edo beste eraren batetara. Zuretzako mezurik badago? Zurekin eramateko ezagutzarik badago? Nahi baduzu, galdera bat egin eta erantzunaren zai egon. Galdera hau izan daiteke. Zer egin nezake nire bizitzan, bizitza hau bizitu izanaz harro egoteko? Zer da aldatu behar dudana? Zure gorputza jardinean edo soroan argi zoragarriz bete da, sendatu eta freskatu da. Orain, kontzientzia osoa errekuperatzeko garaia da. Batetik 10 kontatzerakoan, zenbaki bakoitzak geixiago esnatuko zaitu. 10 iristerakoan begiak ireki eta erabat esnatuta egongo zara, gorputza eta mentea erabat kontrolpean dauzkazula. 1, 2, 3, orduan eta esnatuago, 4, 5, 6, esnatuago, oso ongi sentitzen zara. 7, 8, ia esnatuta. 9, 10, begiak ireki, erabat esnatuta zaude. Lasai, prixari gabe, luzatu eta erabat bueltatu. Ongi torria, anai arreba matia, ongi torria.